senatua. Bederatzi tarditik, Karangure. Bederatzitik, orain ere. Otorea, goitik berako gantxoa. Antxo ederra, eta urritu betxeak ez zer dut. Patu bezala, aurkariak Agata Marizkurrenak, txapelketa nola joan den ikusita, marka gaiuan abantaia hartzea, ez da konbeni garriena. Piskat lasaitu egingo direlako, eta bere joko honen ateratzea arrazago izango delako. Gorriek nahi dute piskat aurkariak. Eta aurkarien tokian jarrita, gorriei asko kostatzen zaie tantoa bukatzea, urdinei behira, zinen gutxi batzutan. Azerik, pila doa Mikel, ongi bihurritua, Jaso ez du bildu ordea. Jaso bai, baina bildu ez. Eta bereziki betik doan arentzat, errazagoa delako, aurkariak edo ongi jokatzen zijoan bikotea, sorpresan harrapatzea. Arangurenen eskuntza ziterdirik ere, Jaso. Tensio sumatzen da. Tensio handia sumatzen da, garrantzi handiko puntua da, hasieratik aipatu dugu. Eta berezik tensioa, hemen tensioa ona jotzen du. Jokoan hasten ari da, oso sendo jokatzen gainera, ez du galdutakorik, arrisko handiak hartuta eta asko gustatzen ari zaio bere partida. Aka oso bidea. Jaso, ezker bolea, ez du gozatu. Sota manoz Mari Ezkurrena, ikain. Horna bia. Ikaina. Zuei dago kio ez duen ez, astelenean partida garrantzitsua daukazue. Bai, oso garrantzitsu ez da. Ezkenen gure puntu berdinak egin dauden bikote batik kontra jogatze dugu, uste irazio harrego puntu daukeula, behaiek ala daukebe eta uste eta azte honetan oso indartu dateago gara, hor ez dela... Mari Ezkurrena pixka bat zabaleratzen, saiatu da hor. Erik dela ari nahi, nik uste. Sokoan zora. Eta gauza zabaleran zelan du